Kotxe honen abiadura kontrolatu behar dugu, guk nahi dugun abiadurara joateko. Nahi dugu kontrolatzea, aginte batekin, 0 eta 150 kilometro orduko tarte hau. Nahi dut gelditu, nahi dut 150 egin, nahi dut 100era joan, nahi dut 150era. Eta txartel bat egin behar dugu. Adimen txartel bat, kontrol begizta batekin. Elikadurak. Erabili behar ditugu plus minus 15 voltio. Horrelaxeko bi iturri izan behar ditugu. Sistema fisiko hau hobeto kontrolatzeko. Pisuaren eta barro ezaugarri fisiko guzti horien arabera kontrolatzeko, ikusi dugu behar izan behar dugun PID kontroladorea, hau da, irabazpena integratzailea deribatzailea, nahikoa izan behar dela irabazpen bat, KP, dala irabazpen bat, 24koa. Eta integrazio faktore bat, batekoa. Batekoa, baina behar dugu. Eta beto oso funtzionatu behar du, ikusi dugu, orduene hori behar izan behar dugu. Aurrerago beste gauzatxo batzuk ere egingo ditu, baina horiek ez ditugu ikusi. Orduen, hemen kontrolatzeko behar izan behar dugu, sensore bat, eta ezaugarriak ematen dizkigute, sensore komerzial bat, eta motor elektriko horren eragingailuaren sarrera, hementxe, VA, aktuador, hemen tensioa sartzen dugu, eta motor elektriko hori kontrolatu dezakegu, eragingailua edo motorra, bai, motorra. Sensorea hemen. Eta esaten digute, sensore komerzial bat dela, neurtzen duela horren abiadura eta bihurtzen du intensitatean. Intensitate sensore bat da. Horrelaxeko sensore bat daukagu. Hau da bere baliokidea, ez dakigu ze teknologia erabiltzen dan, baina horrelaxeko sensore bat daukagu, barneko resistentzia bat egin, edo oso ondia edo aldakorra hau da saiestu beharko duguna, eta sensore hau, laukitxo hori sensore hau izan behar zen. ISD. Eta honen erantzun zehatza, bere ezaugarri horritan, grafikoki eman behar digute. Honen erantzun hauxe. Velocidad, esango jarriko diote, velocidad, abiadura, ez dakit nola, edo abiadura, velocidad. Abiaduraren arabera, sensorenek intensitate hau eman behar du. 0 kilometro orduko, eta hau ezaugarri komerzialetan horrelaxe da, eman behar ditu 0 beharrean 4 miliamper. Hau miliamperetan. 4 miliamper. Eta neurtu dezake 200 kilometro orduko arte. Guk behar duguna baino gehiago. Ez dago arazorik. Arazoa izango zen, hau baino txikiago neurtuko balu. Baina kasuntan, 200 kilometro orduko arte neurtu dezake. Eta maximo horretan eman behar du 20 miliamper gehienez. Eta hau, erantzuna lineala, noski, izan behar da. Abiadura gehiago, intensitate gehiago, txikiago, minimoa 4 arte. Eta abiadura handiago baldin bada, ez du gehiago neurtzen. Ez du mate, 20 miliamper baino gehiago, horra esatzen da. Hau da, sensore komerzialen erantzun tipiko bat, Eta bestalde, gure eragingailua ere deskribatzen digute. Hemen ere erabili behar dugu eragingailu horren bere tebinien baliokidea. Bagabiltza sensoreak simplifikatzen, eta eragingailuak ere guretzat ez dire izan behar sarrerako resistentzia bat baizik. Osa, eragingailua, motorrarena izan behar da, irudikatu behar dugu resistentzia bat bezala. RA, jarri dezakegu. Dela 5 kilomio inguru. 5 kilomio inguru, eta horrelaxe izan behar da gure eragingailua. Erantzun hau izan behar du elektronikoki. Sarrerako resistentzia 5 kilomioko bezalakoa. Eta bere erantzuna sensoren altzekoa. Honi, sartu behar diogu tensioa eta bihurtu behar dugu motor elektriko horren pare mekanikoan, Newton metrotan. Eta hori ematen digute. Horrelaxe. Kasu honetan, sartzen ari gara tensioa, lortzeko pare mekanikoa,
bai, pare mekanikoa, newton metrotan, eta honek ematen du. Gehinez, 200 newton metro, 5 voltio tentsioarentzat. Erantzun lineal batekin, horrexe. 0tik 5 sartu dezakegu tentsioa, eta pare gero eta handiago izan dezakegu, 200 newton metro maksimo horutza ailegatu arte. Tensio gehiago sartzen baldin badiogu, motor elektriko horrek ez dio pare gehiagorik sartzen motorrari. Mugimendari, beraz, asetzen da, eta horrela izango zen, eragingailuaren erantzuna. Baita ere, esaten digute, hauxe, ez daidazu sartu 6 voltio baino gehiago, zeren erabiltzen ari naizen osagaiak eta bar, erre daitezke. Osak, hemendik arutza, kontuz, zeren apurtu naiteke. Bale, zati lineala 0tik 5 da, hortik aurrera ez dut behar, baina kontuan ezin diot sartu 6 voltio baino gehiago. Mugatu beharko dut zerbait. Bale, hemen apurtzen da. Hemen kuriosidadez, ateratzen badegu tensioaren arabera sartzen ari garen pare mekanikoa, malda hau kalkulatzen badegu, 200 zati 5 voltio, jakiteko voltio bakoitzak zenbat pare mekaniko sartzen den, 200 zati 5 ateratzen dira 40 newton metro, 40 newton metro, sartzen ari garen voltio bakoitzetik. Newton metro, 200 zati 5. 40. Eta malda da gainera. 200 newton metro voltio bakoitzeko, eta kalkulatzeko sartzen ari garena, bideru beha. Osa, honen erantzuna bizi izango zen, lineala, malda horrekin. Eskala honekin. Hemen ez dugu kalkulatu behar horrengo, zeren hau intensitatearekin da, eta lehendabizikoa eta lan egingo dugu. Osa, datu pila bat, hau kontrolatzeko. Zer egindako genuke? Hasi gaitezen. Orduan hemen arbela pila bat egin behar dut, ezabatuko dut, segin marrazten. Eta goera hautxe, behar dugu. Sensore horren informazio hartu, ikusi gu nahi duguna, eta arabaki zer egin motorrarekin. Baina, hasi gaitezen orduan. Diseinu lehendabiziko urratzen egin behar duguna da, blokeekin aritu. Bale, ezabatu dezaket? Hauek datuak. Diseinua. Diseinua. Esan digutanenen arabera. Eragingailua eta sensorea. Diseinatu behar ditugun bloke guztiak, pentsatzen, horiek erabiltzen. Aginte bat behar izan behar dugu. 0tik 150 kilometro orduko jartzeko, guk nahi duguna, orduan aginte bat behar dugu. Erreferentzia jarri dut, doitzen dena, baina erreferentzia bezala utziko dut, bale? Baina ajustatzen dena, potenziometroarena. Bai, hauxe, aginte batekin moitu dezakeguna, erabakitzeko nahi dugun abiadura. Eta badakizu, hau konparatu beharko dugula sensorearen informazioarekin. Gauza da, hau dela intensitate sensore bat, ikusi duzuen bezala. Eta ikusi genuen tensiora bihurtu beharko dugula. Ikusi genuen hori egiten duen blokeak, oitako bat, ikusi genituen, oitako bat, intensitatea tensioan bihurtzeko, behar dugu lehendabizikoa. Beraz, behar du hemen, intensitate sensore horren irakurketa egitea, bihurtzeko intensitate hori tensioan. IUV bihurgailu bat, horrela dituko dute, sensore irakurketa, sensore irakurketa. Gauza da, sensore komerzial hauek, jode, zeroa, ez daukaten zeroa. Hasten dira 4 miliamperretan. Eta igual, intuitiboagoa da, jode, origen hori jeistea zerora. Ikusiko duzen, eta igual, erosoago izan behar zaigu 4 miliamperretan ezen beharren, zerotik hasten beharria, 0 kilometro orduko, 4 miliamper, edo 4 voltio izan beharren, hobeto 0, 0 kilometro orduko, 0 voltio, eta
Hau, 15 voltio, lineala. Orduan, bihurketa hau egin ondoren, jeitsi behar diot. Seinale hori, voltiotxo batzuk, jeitsi behar dizkiot, zerora jaisteko bere erantzuna. Jeitsi behar diot. Tensio honi, zeren hau tensioa da, jeitsi behar dut. Jeitsi behar dut, ikusiko dut zenbat, baina zerora jeitsi behar dut bere erantzuna. Tentzaile bat, eta hemen, tensio bat, V ez dakitzen bat, V ez dakitzen bat. Hemen izan behar dut, ja, sensoraren irakurketa tensioan, eta gaina zeroan hasita. 0 kilometro orduko 0 voltio. Maksimoa, 10 voltio ikusiko dugu zenbat. Baina, bi hauek behar izan behar ditut. Ezagutzen ditudan bi blokeek behar izan behar ditut. Jazta, hau prest dago, kieto. Hau prest dago, honekin konparatzeko. Hemen, kentzailea jarri behar dugu beti. Errore seinalea ateratzeko. Kentzailea, dakigun blokea, lau resistentzia horiekin. Errore seinalea atera dugu. Ai, barkatu, datutan. Bueno, bai, esaten digute, barkatu. Esaten digute, eragin gailura, konektatu horretik, PID kontroladore hau sartzeko. Irabazpen batekin eta integrazio batekin. Eta batu. Beraz, errore seinale hori eskatzen digute amplifikatzea, KP amplifikatzea, ezagutzen dugun bloke hori erabilita, G jarriko dut orain. Naiz eta KP izan kontzeptu bezala gutako irabazpena. Eta integrazio bat. Referentzia horrekin, eta bien eragina batu. Baina, begira, gogoratzazue, boaztuzu gogoratuko. Integradorea ikusi genuenean, honen bere eskala edo hor zeukane bidertzen, hau zan, erantzuna zan negatiboa. Zinti, hau zan, -1 zati RC bider integrazioa. Ai, osak hau da negatibo. Gabona, letxe. Vale, hau, positibo gabitza amplifikatzen, honen erantzuna negatibo, haure positibo egin beharko dugu. Egin genezakena da hemen, irabazpen -1 hartu, horlaxeko -1 positibo egiteko, itxoina ez egin, hemen -1 positibo egin damatu. Baina egin behar duguna da hoxe. Hau ere negatibo erabaki, zeren irabazpen horiek izan daitezke positiboa duzin betxura, biak negatibo egin, eta gero erabili behar dut, batutzaile inbertsorea, berriz positibo bihurtzeko. Batutzaile inbertsorea. Bale. Hauen eragina dena positibo egoteko hemen. Honen ondorioz. Eta jazta, badaukagu gure kontroladorea eta hau konektatu dezakegu eragin gailura. Baina kontuz. Zirkuitu guzti hauek gabiltza egiten operazionalekin. Operazionalak eman behar du 13 eta -13 urteko tensioa. Eta hau apurtu daiteke 6 voltio baino gehiago sartzen bat imadigu. Mugatu beharko dugu. Badakizu zein egin? Pues, zen ergin, laborategian aritu zineten bezala, mugatu beharko dugu. Hemen, mugatzaile bat zen ergin behar dugu. 6 voltio egitetik ez pasatzeko. Eta orain beste arazo bat oraindik. Mugatzaile hori, laborategian egin zenutena egiten da, erresistentzia batekin eta zener bat. Erresistiboa. Resistentzia zener. Eta hemen daukagu sarrerako erresistentzia bat. Zuzenean konektatzen baditugu, erresistentzia hori egon behar da serien beste horrekin eta honen erantzuna aldatu behar zaigu. Murruztu behar zaigu. Zer behar dugu hemen isolatzeko? Honen erantzuna, honen sarrerako erresistentzia horrekin. Buffer bat jarri behar dut. Buffer tonto bat, baina bufferra jarri behar dut. Hemen faltako zen bufferra. Bufferrak egiten zuen gauza bakarra zen. Hemen dagoen tensioa. Hemen jarri, baina erresistentzia horren erragina ez da ilegatzen horretza. Orden ez katzen ari diren kontrola datu guzti hauekin, hauxe egin beharko dugu. Eta zibenez diseinatzen. Diseinatzen ja balioekin. Eta hemen garrantzitsuena hemen da, sensorea. Sensorea aztertu behar dugu ondo, zengiti horrek ematen duen tensionan arabera, hartu behar dugu eskalen erabakiak eta tarten erabakiak eta bar, eta horrek izan behar du eragina bestinekotan. Orduan, goazen hau. Hontan pensatzea. Bale. Bueno, baukat lekoa hasi behar nahiz honekin. Sensorea. Eta proiektuan ere, igual hasi behar. Osa, egiten ari naizena da, proiektuan egin behar duzena da. Eta gainera urten, adibide honen antzera da motor bat.
Sensorea. Bale, sensorea zan, intensitate sensore bat. RS batekin hemen, horrelaxe, IS, eta honen erantzuna, 4:20. Berreun arte, 4:20, velocidad, 4 miliamper. Hauxe, intensitate. Eta ikusi dugu, intensitate ematen duten sensoreak tensioa bihurtzeko ze bloke behar genuen. Ordere, jaten bazarete atzoko bloketa edo oharretan dagoena, hau, tensioan bihurtzeko behar dugu operazionala konfigurazionetan. Eitxin. Aur baxe, aurrera. Eta hemen. R, osea, atzo ikusi genuen bloke hau, ja manabil erabiltzen, sensorenen irakurketa egiteko. Eta hemen VS. Hemen aztertzen baduzue edo atzoko emaitza jartzen baduzue, irteera hau, intensitate honen arabera, hemen 0 voltio, hemen 0 voltio, intensitate guzti hau, hemen ez zaiaten 0 voltio daudelako bitan, hemen dator IS eta hemen dator IS, VS da, R bider IS, bagabiltza, intensitatea tensioan bihurtzen. Baina zer hartu behar dugu? Lehendabiziko erabaki garrantzitsua. Oso garrantzitsua nik uste dut, eraginena duela zirkuito zoan. Lehendabiziko erabakia. R, baldin bada ohmio bat, sensoreak ematen dituen 4 miliamper edo 20 miliamper horiek, 4 miliamper ematen duenean geldirik dagoenean, izango ziren 4 milivoltio. A tope. Bai, 200 kilometro orduko duanean, 20 miliamper ematen baditu, izango ziren 20 milivoltio. Ja, txikiegiak dira, amplifikatu behar dugu. Amplifikatu dezagun, zertxo bait. R baldin bada kilomio bat, 0 kilometro orduko, izango genituen 4 voltio. Zenbaki politak. Baina atope duanean, edo 150, bai, horre hartuko dugu. 20 voltio eman beharko zuen gure zirkuitoak. Eta hau gehiegi da, zeren gure txartela, gure profesionalak, gure elikadura guztia mugatuta daude 13,5 eta minus 13,5 artean. Beraz, hau ere, ez, hau ez, hau ere ez. Irizpide bezala bakizu zen hartu behar dugun, gian dudan eginda. Irizpide bezala hau hartu behar dugu. Gure elikadura honekin, 15 eta minus 15, tarte hau daukaguk gure gauzak egiteko. Osa, hortik ezin gara atera. Gure sinaleak hor bertan geratu beharko dira. Orden esan dezakegu, pues, sensoraren abiadura maksimoa bihurtu dezagun 15 voltiotan, ez, tarte guzti hartzeko. Baina irizpide praktiko bat bezala ez da hartzen maksimoa. Zeren hor dago asetasuna, eta igual horretzilineratasunak, eta bat, mugatzen da honen erdira. 7,5 eta minus 7,5. Erabaki bezala ja. Hartu dezakegu beste tarte bat handiago, 10, minus 10. Baina, irizpide bezala horrelaxe hartzen da. Eta proiektuan ere horrelaxe erabaki beharko duzue. Eta orduen, guk nahi dugu, maksimoa daukagunean, 200 kilometro orduko. Ematen duela 20 miliamper, guk nahi dugu 7,5 voltio izatea. Guk nahi dugu, hau, 20 miliamper denean, hau 7,5 voltio izatea. Orduen, R, honen arabera orduen, erresistentziaren balioa izan beharko da, hau 7,5 izatea nahi badegu, hau 20 miliamper denean, erresistentzia izan beharko da, 375 ohmio. Uste dut, Ja. Bai. Intensitatea denean hori, irtean 7,5 voltio. Denean 4 miliamper, kuriositatez,
Pues lau miliamper denean, oza, orain, erresistentzia, 375 ohmio baldin badira, 20 miliamper daukagunean, 7,5 voltio. Eta kuriositatez, 4 miliamper daukagunean, egiten baduzu 4 miliamper bide resistentzia hori, VS izan behar da, itxoen, negatibo. Honen erantzuna zen negatibo aztu zait. Analizian, hau negatibo, orduen negatibo, bueno, ez daukar eginik. -7,5. Eta hemen egiten baduzu hau bide resistentzia hori, -1,5 voltio. Osea, etapa honen ondoren, intensitatea, tensioan bihurtu ondoren, erantzuna izan behar da, -1,5, -7,5 voltiotara. Irukatu dezaket hori, edo ez? Ez, beste urro bat egin behar dut. Jo, ni erosoago, eta zuek ere, aritu behar zarete tensio positiboekin. Hobetu ulertu behar dugu gero kontrol begitza. Hau ezin dugu positibo bihurtu, baina beste etapa bat jarri dezakegu hori positibo bihurtzeko. Hori egin behar dut, bale? Erosoago aritzeko. Eta gero jarriko dut bihurketa honen grafika osoa. Nola bihurtu dugu hau tensioan. Orden, honen ondoren jartzen baldin badut -1 irabazpena duen bloke bat, positibora bihurtu behar dut. Zatu behar dut, hauek. Orden, R aukeratu dugu hau negatibo positibo bihurtzeko, orain -1 irabazpena duen bloke bat aukeratu behar dut. Eta hori da, gogoratzen duzue, horien irabazpena zan, positiboarena zan, bat, R2 zati R bat, baina negatiboarena edo inbertsoarena zan, -R2 zati R bat. Eta begiratzen baduzu ez zirkuitok egiten duen hori, hauxe izango da. Hau lurrera, R bat eta R2. Honen irabazpena da, zati VI hau izanik, -R2 zati R bat. Eta nik nahi dut hau bat izatea. -1, markatu. Nik nahi dut hori -1 izatea. Orduen, bi resistentziak berdinak hartu beharko ditut. Berdinak. Kilomio bat eta kilomio bat. Ez, gaur ikusi dugunaren arabera, ez, zeren honi eskatu beharko diogu ahalik eta intensitate txikiena. Irizpide bezala esan dugu. Gutxienez, 33 kilomio. Bale, hartu ditzagun 40 kilomio adibidez, eta 40 kilomio. Hemen izan behar dut, VS berdin positiboa. R bideri ez. Eta orain bai. Orain, hor irteeran, bihurtu dugu hau. Hauken dugu dut. Bai. Bera, diseinuan bloke hori ez dugu jarri, baina ikusi dugu behar izan dugula. Bihurtu du hau. Hontan. Velozida, abiadura, VS han irteeran, zan 7,5 voltio maksimoan, eta 1,5 minimoan, 200 kilometro orduko arte, erantzun hau. Hor daukagun tentsioak abiaduraren arabera jarraitu behar du forma hau. Geldirik baldin badago kotxea, hemen 1,5 voltio. Kotxea maximora baldin badua, hemen 7,5. Sensoraren irakurketa tensioan bihurtuta, guk nahi dugun eskalarekin. Matematikoki ere jarri ditzakegu, begira. Hau matematikoki ere jarri ditzakegu. Jarri ditzakegu IS abiaduraren arabera. IS hemen, grafika honetan, da minimoa 4 miliamper,
Gehi, funtzionek daukan malda dala 16 miliamper zati berreun, 16 miliamper berreun kilometro orduko bakoitzeko, bider, abiadura. Grafika honen erantzuna hause da. Eta hause jartzen badegu ateratzen zait, 4 miliamper, zeroa dago 4 miliamperetan, eta hau da, 80 mikroamper. 80 mikroamper, kilometro orduko bakoitzeko. Bider, abiadura. Hau da, sensore hau dago irakurtzen. Hau dago ematen, baina hau bihurtu dugu tensioan bider 350. Orduen hori bihurtu dugu erresistentzia horrekin eta -1 eginez, hontan. 4 miliamper hori bihurtu dugu 1,5 voltiotan, eta orain daukagun malda da 6 voltio zati berreun, 6 voltio zati berreun ateratzen zait niri 30 milivoltio, kilometro orduko bakoitzeko, malda, bider abiadura. Eta lortzen da hori bider 375 eginez. Malda honi, atera zaigula tartea hemen sartuz -1 eginez, honi eskala, sensoraren eskala KS esaten zaio. Kilometro orduko bakoitzeko 30 milivoltio gehiago. 200 kilometro ordukotan 6 voltio. Osa, 6 voltio batitzen digu. Bale, horian. Eta berriz, Jomar, erosoago izango zen, hemendik hasi beharrean zergatik ez dugu egiten horlaxiko erantzun bat. Zergatik ez dugu jeisten dena -1,5 voltio. Zergatik ez dugu jeisten dena -1,5 voltio zerotik hasteko 6 arte izateko gure erantzuna. Zerotik 6 voltiotara gure sensoraren irakurketa intuitiboagoa, ez? Zerotik 6 da. Egin behar dut. Ezan beharrezko izango, honek funtzionatzeko, baina didaktikokin ikustete erraxago dela edo, hobetu lertzen dela. Egingo dugu hori, jaitsiko diogu -1,5 voltio tensio honi. Nola egin behar dugu hori? Kentzaile batekin. Kentzaile batekin. Kentzaile bat. Nola da kentzaile bat? Eta behar dugu egitea. Hau, ken 1,5. Eta begiratzen baduzu kentzailearen blokea, lau resistentzia, jarri behar dut. Kentzailea da horrelaxe. Hori da kentzailea. Eta resistentzia guztiak berdinak badira, honek egiten du, hau, ken hau. Hau, ken hau. Eta gu nahi dugu egitea, hau, ken 1,5. Orduen, egin behar dut, hau, ken 1,5 voltio. Ez daukagula 1,5 voltio, baina lortu dezagun 1,5 voltio, elikadurarekin. Lortu ditzagun, hemen, 1,5 voltio, hoi 15 voltio direlarik. Egin dezagun, diseinatu dezagun tensio zatitzaile hau. Nik hemen egiten dudana, badakizu zer dan. Hemen, 15 kilomio baldin baditut, 1,5 nahi badut, hau da 1,5 kilomio. Eta hau, 13,5 kilomio. Intensitateak txikiago izateko, jarri dizago honen erresistentzien batura 150. Horrela, hau baldin bada, 15 eta hau 150 kilomio, hemen 1,5 voltio. Tensio zatitzaile bat diseinatu. Banatzazue tensioak erresistentzia batean, handian, da jazta. Eta orain, jazta, hemen badukat 1,5 voltio, eta hau, honuntza konektatzen badut, hau, ken hau egin behar dut. Erantzun hau,
Genau, lortzeko hause. 0-tik 6 gure sensoraren irakurketa. Ojo, kuidau, berriz ze, begira. Zerbait erresistiboa. Konektatu dugu kentzaile honen erresistentzia ontara. Hauek paraleloan jarri berzaizkit. Hau 15 izan berko da. Hau paraleloan aldatu berzait. Behar dut hau isolatzea. Behar dut nire erreferentzia hori isolatzea. Beharrezkoa. Eta orain bai, orain konektatu ontza. VS ken bat koma bost egiteko ondo. Hau, VS, berriz VS ona. VS bat, VS bi. Eta resistentzia hau ez baliokoak hartuko ditugu. Kilomio bat, ez. 30 baina aldiagoak. Denak 40 hartzen baitugu. Perfecto. Begira, ze zirkuitu potoloa gabiltza egiten, ja bakarrik sensorea irakurtzeko. Eta ulertzen, ez? Suposatzen, espero dut. Eta orain, zer lortu du? VS, azkeneko VS hori, azkeneko hau izango zen 3. 0-tik 6 erantzuna. Voltio. Erantzun hau dakagut hor. Eskala honekin. VS da 30 milivoltio kilometro orduko bakoitzeko bider abiadura. Hau KS izaten jarritzen du, KS. Osa, gure kontrol begiztaren blokea handi horietan, diseinatu dugu azpiko egokitzapen sensoraren blokeak. Hau dena izango zen bakarrik duan, azpitik duana. Guazen orain erreferentziara. Venga, 5 minutu hauetan erreferentzia eta bier jarraituko dugu. Hemetxe, venga. Referentzia edo agintea. Hemen esan digute, nahi dugu kontrolatzea 0-tik 150 kilometro orduko arte. Eskala honetan. Orden, aginte bat egiteko potenziometro bat erabili behar dugu. Baina eskala honetan 0 kilometro orduko dira 0 voltio. Eta zen bada 150 kilometro orduko. Ez dugu erabili behar sensoreak ematen digun tarte guzti hori, baizik eta onutzaino. Pues, hau 150 baldin badira, zati lau, izango da, zemana. Bera, hemen gaizki egin dit. Egiten badegu, 150 bider 0,03, lau koma bost voltio. 150 kilometro orduko, puntu horretan eman behar digu, lau koma bost voltio. Beraz, beharko genuke potenziometro bat 0-tik lau koma bost voltio arte guk aukeratzeko. Erreferentzia hori horrela egin behar dugu. Erabili behar dugu gure elikadura, erabili behar dugu tensio zatitzaile bat, diseinatu behar ditugu hemen 4,5 voltio izateko, diseinatu behar ditugu, eta hau potenziometro bezala hartu behar dugu. Hau hemen azpian dagonean 0 voltio emateko, epa. Hau azpian dagonean 0 voltio. Hemen topean dagoenean 4,5 voltio emateko. Hemen txedaukagu gure agintea eskatu diguten tartean. Eskala honetan 4,5 voltio izango da. Hemen berdina. Hau, 45 kilo ohmio hartzen badut, eta hau, 105, ez? Kilo ohmio, ja, banatu ditu tensioiek, nahi duzen bezala, eta jazta. Baukat gure agintea diseinatuta.
referentzia, VRF. Eta honi ailegatu berzaio puntu hau. Hau. Sensoretik ailegatu berzaio puntu hori, VS, horrela xiko erantzunarekin, hau diseinatuta, eta orain behar dugu hau konparatzea, errore seinalea ateratzeko kentzailea berriz. Kentzailea, diseinatu behar du. Kentzailea, 40 kilomiokin, egiteko bata bestearen kenketa. Denak 40 kilomiokoak. Lurra hemen, kentzaile, ui, barkatu. Jazta, eta orain bukatzen dut, eta jarrituko dugu bihar. Berrogeika. Eta honek egiten du, hau, ken hau. Eta guk behar dugu egitea, erreferentzia ken sensorea. Errore seinalea ateratzeko. Guk nahi duguna altuago baldin bada, positibo izateko hemen. Errore seinalea. Erreferentzia ken sensorea. Handik datorren seinale hori. Listo. Baina berriz kontuz berrize. Hau erresistiboa da, konektatzen dugunekin, hemen bufferra behar izan behar dugu. Bufferra. Isolatzeko. VRF. VRF bi lekutan egoteko. Horien bai. Bale, pues ja, bi errabetuko dugu, gara ja daukaguz da. Ui, bi erre. Uste gunean.